Planean definitu diren lehenengo hirulan lerroetan, Urola Erdiko udalerri ezberdinen arteko kohesioa lantzea beharrezkoa izango dela esplizitatu da. Eskualde izaera sortu batetik, eskualdearen garapen sozioekonomikoan ikuspegi amankomuna izateko, eta bestetik, ondo posizionatuta egoteko bai Gipuzkoa eta bai Euskal Autonomia Erkidego mailan inbertsioak erakartzerakoan. Gainera, eragile sozioekonomiko ezberdinen arteko lankidetza dinamika indartzen jarraitu nahi da. Horrek, besteak beste, berrikuntza testuinguru bat garatzeko balioko baitu. Eragile ezberdinekin egindako lan saioetan, sarritan aipatu da errepide sarea naiz garraio publikoa hobetzeko beharra. Ildo horretatik, eskualdeko herritar naiz eragile sozioekonomiko ezberdinek eskura duten mugikortasun sarea hobetzeko hainbat ekintza definitu dira. Era berean, herritarrek eskualdez kanpo kokatzen diren osasun zentroen menpekotasuna ere azaleratu zuten. Horrela, osasun arloan, herritarrek osasun zerbitzuen inguruan dituzten beharretan sakontzea da xede. Egun, eskaintzen den lehen arreta zerbitzua hobetze aldera. Horrela, osasun arloan, herritarrek osasun zerbitzuen inguruan dituzten beharretan sakontzea adostu da.